Irtera Urdanibia plazan izango da, Moskun, eta hortik Ehun eta 21 hartuko da, eta Zigar arte joango gara. Ziga igoko da, eta gero, Zigatik sartuko da, eta Almando igoko da, eta geho jetxiko da, eta Ziga igoko da. Hor montaña egongo da, eta geho berriro nazionaletik Hondarribira bueltatuko da, eta Lezora bueltatuko da, Gantxu dizketa igo, eta Lezotik Jaizkibel igo. Eta gero Hondarribia jetxiko da, eta bukaeran Kale Nagusia igoko da. Nik uste etapa bukaera askolatzen dela, normalen beti pelotoi, ogeiko pelotoi bat iristen delako, talde txiki bat, eta esprinean iristen dela, eta ez dela denboa egoten lehenengon artean, baina nik uste Kale Nagusiakin segundo pare bat pikauko dela. Eta ikusgarria izango dela bukaera. Oraintxe bertan Gordiko igoera erdian. Hemendik gutxira Bidasako itzulia egingo da, eta bigarren etapa hemen bukatuko da. Itxura gogorra duaz, azkenean auskalo, paperean gauza jartzen dut eta gero bestat ateatzen da, baina printzipioz gogorra izateko itxura du. Bidasoko azkeneko etapa oso gogorra da, oso motza, 78 kilometro ditu, baina oso luzea egiten da. Azten gara Irunetik, aurten ematen da salida hotel kafean, eta segituan Gurutze goran abiatzen gara. Oiartzunera jaisten gara eta Aritxulegiagina portuak igotzen ditugu. Ez dira oso luzeak, baina azkenean 3. eguna Bidasoko itzulekoa da, hankak ja ez daude indar askokin egongo eta lehenengo krisiak ikusiko dira. Gero 20 kilometroko terreno laua izango ditugu, hankak pixkat berreskuratzeko eta Samartzialeko igoera izango dugu. Ez da oso luzea, baina oso luzea egiten da, bizatitan banatuko nukeni, lehenengo partea kilometro terdi dena goraka eta terreno oso hautsi batekin, eta azkeneko partea aldapa gogorrekin, baina jaitsira batzukin. Eta gero ja bukatzeko jaisten dugu Samartzial mendatea, 5 kilometro laua eta Erlaitz mendatea igotzen dugu. Ia 4 kilometro baino oso gogorrak, 15 minutu tartean egongo da lehenengoak igotzen dituztena, eta gero goian dago tranpatxo txiki bat, beste 6 kilometro terreno lauan, portua oso nekatua iristen bazara, lau horretan oso gaizki pasatzen duzu. Gero Oiartzunera jaisten gara, eta Oiartzunetik Irunera azkeneko 10-15 kilometroak izango ditugu, eta hor ikusiko da norrek irabazten duen etapa, eta aurtengo Bidasoko generala. Oso berezia ez da egunero etxeko batetik pasatzen karrera batetan eta disfrutatzeko asmoarekin. Nik uste aurten Bidasoko itzulia nahiko gogorrago izango dela beste urte batzukin alderatuz, eta oso polita izango da. Nik uste bigarren etapa batez diferentzia markatzeko oso garrantzitsua izango dela, eta azkenengo etapan gainera desgaste gehiago egongo dela, eta horrek gogorrago egingo duela azterketa. Ikusi beharko da ez. Azkenen taldeak zer eskatzen duen, ze talderekin etortzen garen, baina ongi egiteko gogoekin. Taldeari ikusgarritasun bat behar zaiola, eta nik uste eskapadetan egoten saiatuko dela, meta volanteak disputatuko ditugula, eta gero generalean nik uste denboraldia hasi dugun moduan nik uste aurrera jarritzen badugu zehose egin dezakegula ere.